Jerusalemera bidaiatzeko asmotan? Turismo arduratsu eta jasangarri bat defendatzen duzu? Palestinar herriaren errealitatearen inguruan gehiago jakin nahi? Deskarga ezazu AppKuts, ekialdeko Jerusalemeko turismo etikoa bultzatzen duen aplikazioa. Dohaineko multiplataforma, zeinek detailerik galez ezazun 3.0 teknologia erabiltzen duen. Gure ibilbideetaz gozatu. 8 ateetatik zehar paseatu, harresiekin unkitu, Palestinar auzoak bisitatu eta meskitek izkutatzen dituzten sekretuak ezagutu. Ekialdeko Jerusalemen errealitatearen inguruan kontzientzia ezazu gure galdeketari esker. Bal zenekien Nazio Batuen erakundeak ez duela Jerusalem Israeleko hiriburutzat hartzen? Bal zenekien semita hitzak ez duela izendatzen ez razarik, ez etniarik, eta arabiar herria hain zuzen ere semita dela? Zure bidaia aldez aurretik prestatu. AppKutsekin, Israelek Palestinar lurraldeak bisitatzeko inposatzen dituen baldintzak zeintzuk diren ezagutu. Eta argazki albumak gustoko badituzu, AppKutsek zure bidaia kuadernoa personalizatzeko aukera ematen dizu. Bai eta zure lagunekin konpartitzeko aukera ere. Deskargatu dohainik AppKuts eta gozatu zure bidaiaz. Ez galdu ekialdeko Jerusalem sakonki ezagutzeko aukera.